Audia lau zuria. Ez busti bakarrik sasoiko dagoen belardia, ala bakarrik ihargarria. Emaiozu lur soilari ere zure ozkirria. Bertolt Brecht. Lehenengo begiratuan, ezkien azpian, Audia lau zuriak, Graziano Iriarte Lopezek, 23 urte lehenago erosi zuena zirudien. Baina Graziano hil egin zen, eta bere alabak oinordetu zuen kotxe hura. Teseo eta tripulazioa, Kretatik itzuli zen itsasontzia bezala. Audi alauak aldaketak jasan ditu, transmisio ualean, ardatzetan, balaztetan, malgukietan, baterietan, gidagailuan, aurreko arietan, turboan, aurreko eta atzeko hegaletan. Horregatik, 2020ko abuztuaren 9 hartan, Audi alau zuriari keburdinska ateratzen hasi itzaionean, eta garabi bat zabaldikaraino etorri behar izan zenean, greziar legenda itzuli zen solasaldira. San Kristobalek babesten zuen kotxe hura Grazianoren azen oraindik, eta beraz, merezi zuen konpontzea eta berritzea piezaz pieza, ala itzitik, beste izaki bat zen honezkero. Amairu urte lehenago dibortziatutako gizon batek garraiatu zuen istripuaren tokitik. Gizona astean zehar mekanikaria zen, jaiegunetan garabi gidaria. Graziano Nafarroako goma pilotako txapelduna izan zen 1980-an, 82-an, 83-an eta 84-an. Eta bikotekakoa 1988-an, 89-an eta 91-an. Egun batean, Grazianoren zangoek utzi egin zuten. 86-ko martxoan, ospitaleratu zuten, afera psikiatrikoa zirudien zerbaitengatik. Topatzen ez zuten minbizi bat zirudien gero. Azkenerako, Cushing ezkutuaren sindromea diagnostikatu zioten. San Ferminen aurretik atera zen ospitaletik. Urte hartan estreinatu zuten Audia, Zizur Mantxa Real bidean, Aste Santuan, Graziano gidatzen zuela. Eta Ciudad Realetik gertu, bele baldertu zen kotxearen ezkerreko faroaren kontra. Urrengo urtean Grazianoren iloba ari zen gidatzen, eta Soriatik gertu orein bat harrapatu zuten. Alde egin zuen adardunak. Iloz mindurik gabe, aseguru etxeak etzituen kalteak bere gain hartu. Bi mila hogeiko abuztuaren 9 hil zen Audi alau zuria. Egun hartan bertan, izango zen Grazianoren urte betetzea. Minbizi luze batek 2007an hil izan ez balu. Ez aseguro etxeak, ez da mekanikariak ere, ez dute ulertzen zergatik berritu behar den, Areta ibaiaren ertzean, Egeo itsas ertzean bezala, garbitzen zuten bolido zaharra. Thank you.